heldu dia San Juanak arrasatera, gu jaixetan murgiltzeko presgoz, beraz, etorri gurekin egitara gozoa dakaueta. Beraz, goazen gozatzera San Juanetaz.
egiteko zubia, hizkuntza berri bat. Pasadut bizia, zer egidatuko teuen, gure belaunaldi ez da erresa, islatzen zaituen hori topatzen. Badakizu, gau hartatik, ezin dut beste, ezertan pentsatu, barkatu, deabruak guztiok dauzkagu, aizu, aizu, errekokera badaki. Hori bai, bestan beti alai, zagardoa eta kresala erdian diana, eta barba bat zuzenian edana. Hori bai, bestan beti alai, zagardoa eta kresala erdian diana, eta barba bat zuzenian. Anoche de nadie dice una palabra que no aguante la mirar más tiempo que el otro. Ze kolorekin, ze jarreratan, ze jostaiukin, ze generotan sartu. Esan ziguten umeak ginenean, ze itxurakin, ze kuadrillatan, ze gorputzekin, ze gaiolatan sartu behar geran. Esaten diguten denak, mitera daitezela. Hemen dena ez dela, eskemek dioten bezala, entera daitezela. Gu askeak izateko jaio garela. Beti zuti, beti aurrera. Nortasuna da jarrera. Dugun bezala bizi dugu bizia. Zuri batez edo guztiak. Nor bere eran, nor bere martxan, nor bere gustokoarekin arrutan. Zer da, azkura ematen dietena, entera daitezela. Zuzen bada, maitia, jakin Merezi izan duela. Bizitza oso bat borrokan, utxiaren kontrako rikak dordoka, atera punxa, litroka, emekiko azikatzen arroka. Eta zenbat gau egon garen, zeru arti galetzen jakin gabe, erantzuniko den. Ta galdetzen hasi aurretik, zergaitik jarraitu honekin, gogoratu eraiki duguna, gure maitasunarekin. San Juanak ofizialki hasi ez diren arren, egitaragoan parte dugu Dragoi Jana. 400 pertsona bildu dira hemen, eta AEK eta AED kantolatu dute guztia euskara bultzatu ahal izateko. Beraz, goazen ikustera ea Dragoia nola dagoen, eta goazen gozatzera jan honetaz. Gaztiak, ze, gozia badakazue, o ez? Bai,
kriston gozia daukogu. Ze uste zue, dragoia ederre hongo da, ez? Goxua, bai. Bixamona dela. Bai, bueno, bai, apur bat bai. Apur bat. Baina, bueno, ez hainbeste. Ala ere gaur jateko asmoa, ez? Oain, lasai-lasaitano batea. Lehengo urtia. Ez, irazu bai, terri. Ia ze bai. Aurten ebrisa dela eta hemen. Irutizatu, egualdi hau. Esan da bien bidauela, baina ondion ez da brisa, Argi geratu daia, ondion ez dala brisa, eta orduan, bai. Bueno, gero jolasaketak doz. Animatzate jolaseta edo. Beti galtzen dugu jolasetan, beti. Lehengo urti etortze zeatela. Ez. Bueno, neskak, zer dala da zatozte dragoi janea? Azkenean zauganak dielako eta azkenean jaigirua dau, ambientia egongo da eta horako gauzak guri guztu da gaku, ez? Euskeria bultzatzeko afai bada hau, ze energiak azue zuek horren aurrian, zein da? Aurre energia jutzi. Ez, energia beti dau, presente. Bai. Hombre, a ver, zauganetan justu egon bida, 24 orduak a tope. Igandiak ebai. Hori da. Orduan, guretako edo zer gauza ditzen dela edo, bertan gaz, bultzatzeko, azkenian euskeria, baldin bada, euskeria, eta... Uste zue dragoia ederra egongo dela. Bai, urtean zehar vegetariana gara. Dragoia. Urteo etortzen gara, ez dago janera. Eta, hasi zeate jaten ederra doala? Bai, aurten espektakularra. Bai, aurten espektakularra do? Bai. Ondo. Eta gero jolasak doze, bai, animatzezea? Igual ikusi. Bai. Ikusi eta gero igual animatu pixka? Dantzan edo lan, bai. Hori fijo, dantzan bai. Bai, tikizan eta panduakin. Aie! Zela ikustezu pozik, hau dana betetziaz beste urte batez? Hombre, bai, posa da, horre tipitapa ibiltzen gara geratu barik nahiko bolaraka etorten da dana, eta baina, bueno. Bai, adin ezberdinetako jendia bildu da gainea, gaztiak gero eta geixo, aurten animatu dira gaztiak, ze esango zinun arrasateko gaztiei geixo animatzeko? Egixo esati gure bozu, ibildina zor, txuletak adoraten eta ez dut, burua larrei altzamo, begiratu biko nauke, ze adintartetako jentia dauen ikusteko. Egixo izan da ez dakitzen bat gazte gerturatu dan, baina, bueno, apur bat atzo gazte olimpiadaka izen ziren eta petan dut asko erdi bixamonatan ibiliko dela. Baina, beste batzuk animatu dira. Oso pozik, bai. Eta zuentzat zer da hau antolau alizatia eta urtero jarraitzia jendia animatzen? Bueno, dragoi jana sortu zen helburu garbi batekin, euskeria, euskaltzaletasuna, erdigunera kartzia, plazara kartzia. Plaza, herriko plaza da berez, bere leku naturala, eta hori da helburua, pixkat euskal girua eta baldarrikatzia eta euskaltzariak elkartzeko baitzaki bat eta espazio bat ematia, eta bere horretan jarraitzen dago helburuak. Arazoak eskarmentu bihurtzen, eta zer ez banaiz espero dena, zein ote da problema. Ja dragoia jandezu ez, ederra, goxua? Bai, goxua. Bai, gustauzatzu ez? Bai, aunque ez daukon dragoian zaporerik ez. Zer da, lehenengoko urti etortze zeatela edo? Ez. Urtero? Ez dakitzen bagarnaldia dan, baina aurrekurtian bai torreko. Zue bai? Niria da lelena. Lelengua? Bai. Eta zelan hemen ambientia gero jolasak egongo, ja, jolastuko zue? Ez dakit, ez bagoia zetxera bai. Ondoz. Astea dua. Aber animatzen zeaten neskak, ez? Bai. Gora San Juanak! Gora San Juanak! Gora! Segundo erdi baten den aldatzen da, zerotik 100eraino laster bidean.
barik bide honetan itzuta ezin bilatu irten bidea Elektroso nire burmuina buruan estanda eginez Elektroso ene bihotza zure bularra astintzen Elektroso barneko zute handi honetan izoztu ezinez Elektroso bai Elektrosok segundo erdi baten den aldatzen da zerutik infernuraino une batean nire baitan sekulako anabasa baina gelditu baino lehen berregitea Elektroso Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gera birote balde Frenerik gabe, daila kamera Norabiderik gabeko dela Batzutan negar bestetan algara Dudan egunaren arabera Goizera, goizero Batzuetan erota bestetan bero Ontiotan bezala Txarra den lekuan nona ere bada Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gera biote balde Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gera biote balde Pintirin jantzin naiz gorpozitako Santa Mañako festetarako Motoz iritsi gera lokatzez lepo Da plazan harik ez dago Ni kontentu nago Zelatunen bezala salaba dago Unkiotan bezala Txarra den lekuan nola ere bai Bueno, orain bai, ofizialki San Juanak hasi dira. Hone guztiek makala lortu dute igotzea eta herriko plazan dugu jada. Beraz, goazen gozatzera San Juanez eta gazen galdetzera ea nora izan den honen igoera. Bueno, gutilla, zela hasi dira San Juanak? Oso ondo, oso ondo. Gustora? Bai, 21 olimpiadak eta garba hau, ezin hobe. Eta zela izan da makala igotzia? Erresa, ez? Bai. Eramatia, ekartzia, gogorra hua, baina egotzia bastante ondo. Ze asmo San Juanetako? Ondo pasetzia. Disfrutau. Hori, ondo pasetzia. Zela izan da makala igotzia? Ondo. Erraza? Bai, ez erreixa. Erraza, ezakan pixui? Ez asko. Eta badakizen hundikan atatzeuen enborzatia? Ba, benditzen. Udara itzeta ez duz. Eta San Juanetako goguan ezkak? Kristona, bai. Ze egunetako gehixen edo ze ekintzatako? Gaur, gauian. Gaur olimpiadako iztela. Olimpiadako ondo jontzia. Bai, oso ondo. Bueno, erra, bientatua, Bueno, baiet. Egizizan bai, dan ondo urten da, zik oso ondo, oso ondo. San Juanetako gogua. Asko. Olimpiadekin hasi egiten tartan, aurten luziauak, baina oso oso ondo. Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gero biote balde Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gero biote balde Bueno, Amaiur, makala dinamizate beste urte batez, Bai. Eta zela izan da urten egotia bai. Ba, ondo, en plan, ondo egon gare, baina zieran apurra kosta huinda, baina gero segitxuan igo da, así que perfecto. Batzuk esan dugu beste batzutan baino fino dala, horiola da. Bai, eske, pasan urtekoa da berez makala, osea, aurten ba, ziku hau dau, baina, bueno, bai. Baina ondo ez, erraza izan da, jendia parte hartu de borda. Bai, jendia oso txitxo portada, bai. Kaso egin dizu. Kaso egin dizu. Bai. Eta San Juanetako ze gogoa jasi diala. Bai, kriston gogoak. Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gera biote balde Da honean dale, ez da honen bale Entretenitzen gera biote balde Zau parrasate eta venga, ondo pasa!
ondo Sanjuanak. Eta hor danborra dan. Hor danborra, gaur rementari, gaur gauza morda. Gaur gauza asko. Gaur gauza morda, gaur da egun handixa guretzako. Eta disfrutatzen danborra dia jendiakin, giruan. Sobre todo, taldekuekin, biela la hostia, eta sobre todo eurekin. Eta jende guztia honekin. Edotean animetan guri eta saldu. Zenbagarren aldixa ja? 27. Eta zer da zuretzat momentu hau danborra jotzian momentu? Bueno, izeten da oso benetan ikasgarria da, benetan da zoragarrizko gauzia. San Juanak azteko momentu obio esto, Dudadipez. Benetan, tanborra da gauza bat oso polita, behin joten bozu, segiru egiten dozu. Inozu prebi ezu, momentu prebia, ikusiko zu. Ez da zui txiko, Animatzen zu jendia parte hartzea. Bai, dudadipez. Zenbat urte zuzendari izaten? Ba, ja, 12 urte uste dut, bai. Eta zer dala eta zer da zuretza danborradan zuzendari izatia? Ba, primeran, ni txikitatik hasi nintzen danborradan, eta ba hori, orgullo bat izatia da, ja, hemen danborradan. Ze abestitxan disfrutatzezu gehixen? Ni danak. Danak? Danak. Hasieratik bukaera arte? Hasieratik eta bukaera arte. Danak guztetak, badakitzu zen txispun. Zela izan da gaur danborradan ertetzia? Esperientzia berri bat eta oso gustora. Zer dala eta animau zeate? Ba, eskainita eta azepta hau indau. Eta gustora, jendiakin eta da? Bai, oso gustora. Disfrutau zuen? Bai. Bidia luzetxo juntzatzue edo zetxuan? Bai, apur bat bai, geratu itxen ziren eta zaldixen gainean apur bat luz. Zela moldau zeate zaldixetan? Ondo. Esperientziak igazuzake ondo. Izatzue parau zaldin bat edo lan? Niria pixka baina ez. Egon arazo batzuk baina listo. Ez baina ondo. Bueno, zenbagarren urtia ja animatezatela? Ba, ez dakit, bosgarrena ero lan. Eta zer dala eta animatezea urtero? Bueno, ba, oitxura bat da, politxa da, eta, bueno, ba, azkenin jaixan sartu da murgilutagaz, eta, bueno. Jaixak azteko modu obio esto, ez? Bai, ondo da. Zela ikustezu plazia, errixa? Bueno, ba, ez dakit, ja, tanborra da, igual, berandu bukatzen da, jente gutxi hau egoten da, baina lantabe gure hartin giro hona egoten da, eta, Ambiente politxa. Bai, politxa da, bai. Bueno, beste urte batez San Juanak azedia eta ze obio danborra diakin baino, ez da? Hori da, eta ni eixa esan da ni amarekin ator, bueno, oinala, ez da izazpi, zortzi bat urte, irten naela eta eixa esan da, aurten nire kuadriakoek ez datoz, eixa da, bueno, badakigula, bixer igual lanan dagoela, baina ala eta ben nire berdintza eta berdin da, oza, zu berdin. Hori da, gustura iterten ga, ontsi ja, ohera ze hori da, bixer dana dago, baina hemen hau da, tradizioa hau da gure kultura eta betidanek eta betiko bizti behar dugun jaixa bada. Bueno, zela izan da omenaldixa, emozionantzia? Bueno, sorpresa bazan, guretako oso unkigarria, Luis asko maite genuelako, asko maite dugu, eta bueno, gure bihotzen dago, ikusten duzuen, dano daukagu bihotzian eta beti egongo da gurekin. Oso zaila izan da, eta
lan aurrera eramatia, barruan daukogulako korapila handi bat, eta euren taldia bat ez be. Kriston ilusioa induzku bere 3 alaba gurekin etortzia, kriston detaila izan da, eta super eskertuta gaude. Hori dela eta gaurko damorradia zehose berezixo izan da, eh? Bai, oso berezixa, oso unkigarria, eta barruan daukagun korapilo hori ataratzeko modu bat. Ezin genuen omenaldi gehiago eukiditzu eta gu ezin ginen atzean gelditu. Betirako akordauko zeaten urte bat. Ezin da, oso gogorra izan da, eta oso maitea da. Zapoleitzea jendiak ere olaxe hartu deu, jendia zela ikusi dezu gaurkoan. Oso ondo, jendia animauta, eta ikusten da gogotsu dauela, eta ondo pasatu dugu. San Juanak beste modu batea zitza, ez da? Bai, San Juanak hasi ditugu, eta oin danok ondo pasatzen. Gure bihotzetan egon zara, eta gure bihotzetan izango zara beti. Asko maite zaitugu. Thank you.
Gaurkoan San Juanetako bigarren eguna dugu eta oraingoan erraldoien eta kilikien konpartzarekin bildu gara eta beraien 40. urteurrena dela eta beraiekin egingo dugu ibilbide osoa. Beraz, etorri gurekin eta goazen koloreztatzera Arrasate. Erraldoiekin konpartzan bueltaka ibili zeate hemendik? Bai. Bai, ez? Kalietan ziar? Bai. Eta ibili dezu erraldoiren bat edo? Bai. Bai. Eta zelan? Ondo. Ondo? San Juana gustora? Bai. Zer da geixen gusta ezatuela San Juanetatik? Geixen. Errementari dantza. Errementari, politxa izan zan, eh? Bai. Amen, eharra kuadrilla dakaun hemen. A ber, zelan zuek San Juana? Ondo. Ondo, gustora? Bai. Kilikixek eman dizue nahikua? Ez. Ez dizu errapo? Ez dizu errapo. Ondo. Zuek zetako gogoak azue San Juanetako? Zezenak. Zezenak? Bai. Hemen konpartzako kidetako bat zelan hasi dugu eguna gaur? Ba, ondo. Fanaz plazara eta ondo. San Juanak ondo hasi dezuz, ez? Bai. Eta gaur zela ikusi dezugu errixa konpartziakin batea hemendikan kaletatik? Ba, bueno, jendea mugitu da. Azkenian umiak eta lan etorri da eta hori guretako azkenian puntazoa da. Beste batzuk etxietan, eh? Bai, bueno. Deskantzatu. Bai. Bueno, badoz batzuk, aiaudiana konpartzan bidea ere lagundu digutenak gabetikan oain dio retirago gabeza bizenak. Imaginatzen, bueno, ambientazo, ez? Bai, ambientazo. Zelan San Juanak, zelan jendia gaur? Ederto. Azte burua guztu, gainera, aspaldiko partez, ontsa noia. Aspaldiko partez segunda la gente ikara representa. Ez dakiz egertatu da, baina superondo. Bai erraldoiakin, bai atxorrementarekin, erraldoiakin berriro, superondo. Aurten 40. urteurrena konpartziana, zelan 40 urtez jarraitzia, zelan ikusten dezu? Nire kasuan, desde luego, urtero kantxota gixo, baina superposi. Ikusitza errixa daukon harrera gure gana, superposi. Ondo pasatzen zeu miekin jolazia? Nik uste dut, baino, beto pasatzen dutena nik erokin. Igartzen da. Bai, a ber, nik pasatzen dut superondo, baina nik isa disfrutatzen gixo bere baina. Hori gatzen duten egundian itxingo, baina momentuz aldoten deurritxan aurrera. Bueno, zelan San Juanak? Ondo, ja beste plan bat. Beste plan baten erraldoien konpartziakin Arrasatetikan, zelan ikusi dezu jendia gaurko egunean? Ba, gogotxu. Zuek? Baita, lo gutxin da, eta bueno, pixkat nekatuta, baina baita. Baina gustora, ez? Beste modu batea jaixa? Bai. Bueno, 40. urteurrena konpartziana eta konpartzie jarraitzen bidean, gustora. Eta jende asko, eta oso polita da jendia ere ikustia, ba hori ez, animauta. Bai, eta beraien atzetik, eta umiak posik, eta... Oain erraldoiekin konpartzan, zelan ikusi dezu jendia? Ondo animau diela, jendia animau da, igual diona dau, pero itzen da, baina, bueno, jendia badabil. Konpartzian jarraitzu zuek ere gustora? Bai, umiekin gustora, umiak konpartzan daukote bai, nauzizina, así que berekin guztitara. Disfrutatzen zan. Bai, hori da. Ze espero dezu urrengo egunetan, San Juanetan? Pues bueno, apurtxo bat ambientia ikusi, bueltatxo bat emun, umiekin egon eta gauza gutxi. Eta konpartzan 40. urteurrena da.
Ze irutze zatzu herrixan hau ibilbide dana etxia konpartziai jarraitzuz eta holako ambientie egotia? Oso ondo, zenean herrixan itxia eta herrixan ez, berrogei urte da ez konpartza lana itxen herrixakin eta ondo pentsagat azkenin eurekin egotia, eurekin jarraitzia eta ondo.
gaurkoan eguzkilaru eguna eta aurrak dira protagonista. Eguzkilaruri ongi etorri egin dire, ondoren makala igo dute eta orain apar festa! Goazen, goazen! Kainaberarik gabe, astoak arrantza, murik ukitu gabe, hartu dule gantza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza, murik ukitu gabe, hartu dule gantza. Bidean etxerantza, galdu egin dantza, antza. Etzekien norantza, da bilintzi balantza, dantza. Herri da kultura guztia, ustu da. Talde gatza burura eskatu gabe, heldu da. Kainaberatik gabe. Zelan jolasetan? Ondo. Zetan zabizte bazuek hemen jolasian? Ze jolas? Igelaren jokua. Eta zela da igelaren jokua? Laude fitxa batzuk eta zubota egin behar dituzu. Zuek zerren zain zozte ba hemen? Tirolinan. Eta gogoa dakazue tirolinako? Bai. Eta urduri ala? Ez, da nire bigarren aldia. Eta zela izan da esperientzia bajatzia? Ba, lehenengo zen apur bat bertigo eta gero, pues ondo. Dantza, herri da kultura guztia, ustu da. Talde gatza burura eskatu gabe, heldu da. Ene, mendakau bat, justo, zelan izan da? Oso ona. Oso guai? Bai. Biurrik ez? Ez. Batere? Ez. Esperientzia politxea? Bai. Hemen egun osoan imaginatu ibiliko zeatela, ez? Bai, goiz pasa behintzet bai. Gero apar festa omen dause beron eta arutza joango gara. Apar festa ere animatzen zate orduan. Bueno, busti inda bukatuko zue horre. Bai, etorri gara prest, ezta? Ekarri ditugu bainu jantziak eta toaiak eta danak. Murik ukitu gabe, hartu dule gatza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza. Murik ukitu gabe, hartu dule gatza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza. Murik ukitu gabe, hartu dule gatza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza. Murik ukitu gabe, hartu dule gatza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza. Murik ukitu gabe, hartu dule gantza. Kainaberarik gabe, astoak arrantza. Murik ukitu gabe. Bueno, neskak, hemen puzgarrixetan zabizte zain, ez da? Bai. Ja jolastu zeate?
Eta zelan? Ondo. Zer guztauzatzu egeixen? Koltsonetak. Eta oain hemen ze filatan zozte zain? Eta hemen zen behar da, saldu pixkat hori? Behar duzu joan konotek kanpora, buelta bat ematen, eta gero emango dizu gauza bat. Antiojuak edo? Bai. Eta lo mismo. Bueltaka eta bueltaka, ez orduan? Astoak arrantza, ukitu gabe, hartu du legantza. Bidean etxerantza, batu egin dantza. Antza, etzakien norantza, ta bilintzi balantza. Dantza, erabida putzura guzti guztia. Eguzkilaru, ongi etorri zela etorri da? Kostata aurten, baina etorri gare berriro ere hemen gaztiekin disfrutetan. Eta zelan herrixa, umiak, zela izan da harreria? Oso ona, bai, eskerrak beti daukogula jasoketa ona hemen. Eta San Juanak zelan, ze espero dezu gaurko eguna entxio eguzkilaru? Gaurko eguneaz asko disfrutau eta jan asko. Baina berarik gabe, astoak arrantza, guri ukitu gabe, hartu du legatza. Baina berarik gabe, astoak arrantza, guri... Amen, apar festan, zehoze ikusten dezuala? Ez. Izez. Baina gustora jolasten? Bai. Hene, jaboi pixkat begixan sartzen dakazu hortikan, eh? Bai, badakit. Eta zelan, ondo gustora? Bai. Ondo pasatzen? Bai. Ondo. Guztize asko? Bueno, erropakin hau orduan, hemen eskinantz. Baina gustora, ez da? Bai. Eguzkilaru eguna gaur zelan jolasetan? Ondo, egon gari apurtxo bat eta onja ba... Baina hemen, ez? Bai. Gustora? Bai. Jende asko, giro ona, ez? Bai, beroa gainera. Ondo, gazen ondo pasatzea, gazen. Astoak arrantza, guri ukitu gabe, hartu du legantza, astoak arrantza. Gaurkoan zeukin zeujan Bazkarian gaude, 1000 pertsona baino gehiago daude, batzuk sukaldatzen, beste batzuk preparatzen oraindik, baina guztia prestakuntzan hasten da, beraz, goazen ikustera. Hemen zezozte preparatzen? Paella bat, 12 pertsonentako. Bale, eta oain ze pasazatze edo? Bai, jarri do hemen kartoizko kaja bat, papelaz, aixiak, ez itzaltzeko zua. Eta gure barri bat horri da aixe asko eta papela sartua zuan. Eta indou San Juanak bipuntu. Bueno, bai, San Juanak, ospatzeko eguna. Nik hemen plater asko nahi ikusten, igual beste batzuk ederro zukaldaukeu ez eustezu, eh? Baino? Ez. Zueko nena? Hombre, claro, bai. Zer zabiz hemen zukaldatzen ba? Paellatxo bat, urduro moruen. Eta zein da hemen errezetia? Samurra, oiaskua, berdurak eta gero txorizo pizkat. Tokia muteko lan pikante, txorizo pikantia. Bueno, albokak esan digute zuena baino pinto bio dakala eurenak. Bai, bueno, txura hona daukide, baina bueno. Ez, nik uste guria gozo urtengo dela, seguro, bai. Hemen zure tokia, zuze hemen zukaldaixa, eh? Bai. Eta bestiak asko ez dabiz laguntzen edo? Bestia begira eta piketan, lagundu gutxi. Sukaldaixanaz, ni. Bera, sukaldaixa ikasten etorri da. Zia, etorri zariela. Eta ipininda. Ez, jefienaz ni eta bere inabilera. Zu pintxe, eh? Ni sukaldaixa. El aguador, ez dakitzu? Gero urregurtietan da berakin deixen, ba hemen... Hau da aljetas. Bueno, bizon artean zehozen gozu, eh? Bai, zer zabizte ba hemen etzen? Marbitakoa. Bai, marbitakoa, justo oin lastera arrosa botakutzau eta jazta. Pa! Marbitakoa egin da arrosakin. Esan bida, zukin zujan,
txistularixen ekimenez hasi zela antolatzen, osea, gu gare, zela da, pionerua gare. Ba, pionero bezala Ez dugu eskaketan, ez dakinik, estatu ekuestrerik eta zer, baina kale baten izena ero, ondo, etorko zen. Bai, ondo etorko. Vale. Ba, egisa esan ez oso ondo, arresako zatiba baino lasai. Bueno, konponduko zu. Zesua ondo dabil. Bai. Zeuzea zukalda isa hemen. Ba, bueno, a ber, ni eta bea. Zu pintxe? Bai, ni pintxo beti. Latera ipini eta eramaten jaten. Bai, eurak ikusten eta gu itxen. Gabizitzen arroz bat, a ber, principios pensaban izetia paella, baina gero ikusi gauen que no, eta orduan esan gaben, mira, pues arroz con cosas. Beikona, gamba txikitsuak eta oiazkoa. Bueno, pinta ederra daka. Hola, bere zitxasuna daka. Hori. Ondo neska, a ber zelatatzen dan, hemen kompetentzia asko du, Bai, ikusten gau. Que jendia esperientzia hundixa. Bueno, orduan, aurten aragizkoa. Aurten aragizera, bai. Zer dala eta aurten aragisa? Ba, oiazkoa, konejua, ba, gero, bueno, arroza, piper berdia, piper gorri, zeberakatza, kikula, txapilloie. Hemen, zein da zukalda isa bixotatik? Habe, bixok. Bixok, mano a mano. Gutxi gura bera, bai, beste da kuadria lagut itxeti, Batzuk edarizekin, gu jaraizekin, hor beste batzuk txistorre prekitzen, epa. Ezakien irakurtzen gizonen liburutan, ezakien irakurtzen gizonen liburutan, baina ongi bazakien zeruko seinaletan, ezakien irakurtzen. Xorieri mintzo zen errekari, xorieri mintzo zen errekari. Bueno, kuadria asko jazidia bazkaixak etxen, zueko hain dio hemen ganora gabe, Ganora itxoin biako dugu, beste bi falta dia, orduan horrek etorri arte, Nunge hau dia beste bixak? Lana inbi dago, baitxa. Kampuan dare lanian, osea, ebrak etorri arte. Zer asmo gaurko, ba? Gaur ingo du paella. Paella de marisco. Paella, nik uste behan du zabiztela paella inalizateko, Batek badaki zenbat inbi da, 8, 5, 7 bat. Bueno, kantidadiak bate bakarri daki, zuek hemen aporta huengo zu ezeo zehala. Bai, horretako dauko, zukalda ezeko amantela. Atretzua, dekorazioa, bueno, horretako jartzen dugu, gero ez ingo zebe, baina orduan azten gareni orduan emaztie. Hori bai. Orduan galdetu, hor galdetzea. Hor hasiko gare galdetzen zen ditzen dene, paella. Bueno, hemen zukalda isa profesionala eta dana ematezu. Ez, pseudo. Bueno, ondo, hemen zer zabiz preparatzen zen da sekretua? Sekretua, aurretik lan eitxie eta errastia gauzak, besteik. Bakazu laguntza ikan hortikan edo? Oso gutxi, enfoka bortza, eta horrek bakarrik jatera etorri dira. Hemen barandilla zingurauta, zer dala eta haue? Aixi, Seguridadia, Ez, seguridadia baino gehiago, aixiak zua ez izorratze harren. Xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xorieri mintzo zen, xoro bat entzat zaukaten. Da honean dale, ez da honen bale, entretenitzen gera birote balde. Frenorik gabe, daila pandera, norabiderik gabeko dela, batzutan negar bestetan algara, dudan egunaren arabera. Goizero, batzuetan erota bestetan bero, ontiotan bezala, txarra den lekuan. Bueno, ederra, ez? Bai. Zer da lata animatu zeate gaur ba? Ai, que no me entero. Ai, daukagulako. Bukau jaten. Ederra atu nala? Bai hori, ondoin jaku gainera. Erditik pixka bat gordina, oso ondoin jaku bat. Igartzen da, fresko-freskua, Bai. Zan egute justo antxe fresko-freskua dagoela. Igartzen da, ez?
Eta gero, hau ifini duena badaki. Zela gabi... Badaki hori xotarrek, badaki separrian dozenak. Eta zer da lata animauzea? Ni jateko beti no prez. Jateko prez. Olako bat gazen dugu, ez da olako gauza freskua. Bertan ependitxoeko eta jaixetan, ederto, txikito gazteko bebai. Zelando ederra? Bai, oso ona da, bai. Zemagarren aia, lelengua edo? Ez, lelengo gu, Oain dio lelengua? Neiko da. Eta zer da lata animatu zeate ba? Ba, betiko moduen, torre hona eta apurtxo bat lagundu eta gozatu be bai, de paso. Hola alda, aldia bukau San Juanak, hola jate. Bizitzako horretiatzen denaren, dena iristen dela, sinistu nahi dela. Belazina uratuko dutela, abiadura handiko trenean, batzutan txintxo, bestetan ezi barriontxu bezala, batzutan maki, nere baitan kabitzen den naizela. Zandeue batzuk hortikan oso ederra dagoela, zeure meritxua. Aurreneko atuna freskoa atzo arrantzatutakoa, gaur goizen moztu eta más fresko imposible esateana. Ni betiko izena goiko baluko, osake, haue niretako da, urteroko ekintza bat. Laguntzen ez da? Eta zuk zeba ez tezu hartu ba, jateko? Hau bitxotako bakarri, probetako. Probetako. Gero kikutxu. Gero bestela geixo. Gero, bai. A ber, esan dugu ederra dagoela, Ba, txuri ederra dago, eta beti izaten da hona hau, Atune honek oriotarrok preparatan daue oso ondo eta gustora, bai. Bizitzako horretiatzen denaren, dena iristen dela, sinistu nahi dela. Zelan beste urte batez hau antolatzia? Ba, beteko moruen oso ondo, ze generu edarra da, kata injou eta jateko moruko edau. Zaina ere ederra, Ederra. Eta jendian arreria zelan? Ba, nik uste dut aurten igual, hasieratik jente gehiago dauela. Eguraldi xe lagundu iken dau, ez da oso ona eta oso txarra bez, orduen eguna proposa bintzat. Eta zer da lata antolatzen dezue hau ba? Ba, bueno, azkenien betik diru ataratzia ondo dator rolakotxe asoziaziorako. Orduen, ba, bueno, presgaz, gainera ondo pasetan du, osea, que primeran. Entretenitzen gera biok de balde. San Juanei amaiera emango diegu, egun luzeak izan dira, baina politak baita, egitera banitza izan dugu, baina honekin guk atsedena hartuko dugu hurrengo jaiak arte.